bio erregaiak egin daiteken edozein sustantzia da erregaia. Izan daiteke gasa, likidoa, solidoa, eta bio esaten denean bizirik dagoen biomasatik sorturikoa da. Gero, esan behar da, argitu behar da, petrolioa bera ere bere garaian bioerregaia izan zela. Gero lurperatu egin zela, milioika urtean lurpean egon dela, presio eta temperatura handietan, eta hortik, fosilizatu nola baita eginda, horrek esaten da erregai fosila. Erregai izango litzateke bioerregai fosila. Sailkatu egiterakoan, sailkapen nagusia mota bi izango genituzke. Alde batetik, izango dira bereziki hazietatik eta ereindako biomasatik lortuak, hori da bioetanola eta biodiesela. Eta beste alde batetik, edozein biomasa, hondakinetatik edo nolabait norberak nahita ereindako biomasatik lortu beharrik ez daudenak. Dorik bioerregaiak estaten zaizkik horiei. Bioetanola, printzipioz, azukrea daukan edozein konposatu erabilieta lortu daiteke, edozein biomasa. Baina bereziki munduan gehiena, azukera kainaberatik eta artoa erabilieta egiten dira. Brasilen, azukera kainabera erabilieta, izugarrizko edapena daudean, eta Estatu Batuetan artoa erabilieta. Esan behar da, gaur egun artoa ez dagoela oso ondo ikusita, zen pertsona eta animalien janaiekin konpetitzen duelako, orduan beste hobesten da. Gero, egiteko prozesua, lehenengo bildu egiten da, bai artoaz naiz azukera kainabera, gero ur beroa erabilita horrek duen azukrea atera egiten da, gero hori azukrea duen ura hori hartzigaiak erabilita hartzitu egiten da, ardoa egiten den moduan, ardoa egiteko mostotik ardora pasatzeko prozesu berbera da, eta gero alkohola urarekin nahastuta egoten da, baina ura asko izaten du, orduan gero distilatu egin behar da, eta kendu ura. Hori da prozesurik arestiena, hor iaia berak daukan bero ahalmenaren erdia inguru hortxe gastatu egin behar da. Eta ondoren, bioetanola, edo kasunetan bioalkohola ditzen den osagai lortzen da, hori batez ere kotxeetan erabiltzen da, erregai moduan Brasilen. Lehen da behin, esan behar da, bioetanola edo etanola industria kimikoen ikuspuntutik berdin dela. Hau da, biak lehen gain moduan erabiltzen direla. Bioetanola fermentazioaren bidez edo hartziduraren bidez lortutako ere esaten zaio. Hau da, azukera kainabera edo artoa, Estatu Batuetan artoa eta Brasilen azukera kainabera, hori batu egiten da, gero hortik ur beroaren bidez azukera ateratzen da, hartzitu eta bioetanola uretan nahasturik, gero distilatu eta bioetanola lortzen da. Eta hori bereziki, bai Estatu Batuetan eta bai Brasilen, kotxeetan gasolinaen ordez erretzeko erabiltzen dute. Ostera, beste etanol normala, erregai fosiletik, bereziki petroliotik ateratzen da, eta bakarrik lehengai moduan erabiltzen da. Gero plastikoa lortzeko eta beste lehengai batzuk lortzeko erabiltzen da. Hori da, nabarmen diferentziak handiena hori da. Bioerregaiak, lehen esan ditugu moduan, bioetanola edo biodiesela, baita era orokorrean bioerregaiak moduan ezagutzen diren hiru sustantziak daude. Lehen esan dudan moduan, bioetanola eta biodiesela lortzeko landaren azukrea edo hazia erabiltzen da. Ostera, bioerregaia era orokorrean lortzeko landara osoa erabiltzen da, hori abantaila bata. Bestalde, nola lortzen da hori? Petrolioa lortzeko egindako antzeko prozesuaren bidez. Petrolioa, landaria lurpean milioika urtean, presiopean eta temperaturapean egonda lortu da, eta bioerregaiak laborategian milisegunduak erabilita, milisegunduen barruan, erreaktoren barruan egonda lortzen dugu. Arazoa da, kalitate okerragoko likidoa lortzen dugula. Eta horri hobakuntzak egin behar zaizkiola, bai gasolina edo gasoila edo beste lehengai batzu lortzeko. Eta bereziki, nire ikerkuntza hortxe dago, hortxe dihartu nik, kalitatea hobez, likido horren kalitatea hobetzen.